Ekonomiak bultzada galtzea espero zen aurreko bi urtetan, baina ez da horrela izan eta 1.3 inguruko abiadurari eutsi dio. Loraldia zenbat luzatuko den galdera hortxe da ordea eta ematen du erantzuna iristen ari dela. Bai, hala da. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan 2.6 handitu da barne produktu gordina uztailetik irailera. Aurreko 3 hilekoan baino 3.3 gutxiago. Nafarroak 3.3an eutsi dio hazkundeari, baina Volkswagenen efektuak mozorrotu duan gomoteltzea. Kontua da, ezin dela ukatu ekonomiaren moteltzeko joera areagotzen ari dela. Eurogunean 2014-tik ez da izan hazkunde ekonomiko eskasagorik, 1.7. Aurreko 3 hilekoan baino 5.3 gutxiago dira, baina moteltzea ez da ezusteko bat. Eta aurreikuspen makroekonomiko gehienek aintzat hartze zuten. Alarmak pizten ari ote dira? Eusko Jaurlaritzaren arabera ez. Pedro Azpiazu Ogasun Sailburuak esplikatu du ez gaudela atzeraldi egoera batean. Ekonomia azten ari dela azpimarratu du, baina motelago. Edo nola ere, urte amaierak argitu beharko du zein neurrikoa den hazkundearen lur hartze hori.